Kokatuta gaude Urrelekun, Urruio izenekoa, eta hau da agroaldea bat. 7 partzela ditu eta jabetza du Foru Aldundikoa. Esleipen bitartez jasotzen dira partzelak, konkursura ateratzen du, eta nahi duena aurkeztu daiteke, eta badago puntuazio sistema bat, eta hemen ditugu azpiegitura mankomunak. Gero, zabalduta fokoa gaude Gaintxurizketan. Gaintxurizketa da mail goreneko nekazal lurrak. Horrela jasota dago PTS-en eta aitortzen du burutu beharreko jarduerak nekazaritzari lotuak izan behar dira edo antzekoak. Oraintxe momentu hontan izugarrizko mehatxua du dela plataforma logistikoarena. Hemen Gaintxurizketan 70 hektarea egin nahi dute zementoz estali eta gelditzen den irla artifizializatu gabe irla bakarrenetarikoa izorratu, ez? Eta gu hain zuzen aldarrikatzen duguna hemen Gaintxurizketa izan daitekela oarsoaldearen txat, elikadura buru jabetzarako erreserba naturala, ez? Ikusita ze izendapena duen bere nekazal lurrak, bideratu hortara egin beharreko jarduerak, ez? Gaur egun Euskal Herrian praktikatzen den nekazal politika merkantilista da. Datu bat azpimarratzen du hori, ez? Dela, hemen konsumitzen dugun 80% kanpotikan dator. Orduan menpekotasun bat sortzen du. Hori ikusten dugu instituzionaletik planifikazio falta. Guk ez ditugu iragarkia behar, oso polita dira, ETB-en azaltzen diren iragarkiak, baina behar ditugu politika realak. Eta kasu honetan, bultzatu behar dena da, lehen sektorea, mai instituzionaleak sortu eta pixka bat neurriak hartu. Eta txalotzen dugu hartzen direnak, esate baterako ordezkapen zerbitzua oso lagungarria egiten zaigu, findu daiteke, baina txalotzen ditugu horrelako neurriak. Baina uste dugu, nahi baldin ditugu egonkortu nekazariak lurran, bestelako praktika batzuk egin behar dira, bestelako neurri eta politikak hartu behar dira.